Hemen daukagu Katxa, bilduma honetako protagonista nagusia, urtsintxa bata, oso bizkorra, sentibera, ekintzailea, batzuetan kontemplatiboa ere, eta bere lagunekin agertuko zaigu euren munduan, basoan. Nor dira lagun horiek? Batetik, Patxi Kutriku, Mimotia, Bertol, Artz Dorpea, Gaxuxa, Azeri Bihurria, Ariela, Basurde Pinpirina, Mozart, Txantxangorri artista, Greta, Tximeleta tristea, eta Sugandila bikiak, Potxo eta Txotxo. Basoan bizi dira, baina basoa den unibertso horretatik aparte, beste eszenatoki batzuetan ere ikusiko ditugu. Hirian, hondartzan, kaleetan, eta narrazioaren foku nagusia askotan Katxaren gainean egongo den arren, protagonismo hori banatuko da apur-apurka bere kide guztien artean.